Bideo honetan, laugarren praktikari buruzko prelaba nola antolatzen den azalduko dugu. Aurretiaz, jada sortu dugu proiektu berri bat eta Pelau izeneko direktore batean gorde dugu eta bi zirkuituak garatuko ditugu. Lehenengo zirkuiturako PlacePart sakatzen dugu eta OPAMP egitatzen dugu amplifikadore operazionala jartzeko. Hementxe jartzen dugula eta hurrengoa lau erresistentzia kokatuko ditugu, beraz berriro ere PlacePart sakatzen dugu eta erresistentzia R balioa aukeratu ondoren hasten gara kokatzen lehenengoa hementxe, bigarrenerako giratu egin behar dugu, 3 aldiz, eta hirugarrenea hemen aldemenean jarriko dugu, eta laugarrena horizontalean hementxe jartzen dugula. Erresistentzien kokapena doitzen dugu pixkat, eta hurrengoa pila kokatzea izango litzateke, beraz PlacePart, eta VDC elementua aukeratu eta hemen ipiniko dugu. Eta orain, elementu guztiak konektatuko ditugu PlaceWire eta zirkuitu osoa konektatuz, hemen dikona, eta konexio guztiak gauzatuz. Behin elementu guztiak konektatuta daudela, azpiko kable hau aukeratu eta gorantz mugituko dugu. Orain lurra konektatuko dugu, beraz PlaceGround eta hementxe kokatuko dugu eta kablearekin konektatu egin behar dugu. Lehenengo gauza egingo duguna izango da elementuen izenak aldatzea eta enuntziaterekin bat ekartzea. Beraz lehenengo iturri hau V2 izeneko izan behar du, hemengo lehengo resistentzia hau R3 izeneko izan behar du, hemengoa R4, hurrengo hau R5 izeneko izan behar du, eta azkenik hemengo azkengo hau R6 izeneko resistentzia izan behar da. Elementuen balioak editatzen ditugu, pilak volt bat balio du, kiloohm bat hemen, kiloohm bat, hirugarrenek kiloohm bat, ezten ziren balioa, 9 kiloohmetakoa izan behar denez, editatu eta gordetzen dugu. U bat amplifikadore operazionalen elikadurarekin sartzen gara, editatu eta aldatu ez ditugu aldatuko, baina bai biztara jarriko ditugula, beraz hemen aukeratu eta display, name and value aukeratuko dugu, ondoren sartuko gara. Lurrarekin izen aldatzeko 0 ipiniko dugu eta biztara ipintzeko value only aukeratuko dugu. Eta zirkuitua irudikatuta daukagula, gordingo dugu, file safeekin, eta orain simulatu ingo dugu ikusteko ea dagokion balioak ondo jarrita dauden eta espero ditugun balioak ateratzen ditugun neurketetan. Beraz, New Simulation Profile eta denbora izeneko simulazio profila sortuko dugu, eta 100 milisegundutik 250 milisekundura simulatuko dugu. Simulazioa abiatzen dugu eta PSPICeko lehioan ikusten dugu 100 milisegundu eta 250 milisegundu artean daukagula denbora eta trasa bat gehituko dugu izango dela amplifikadore operazionalen irteera, hau da U baten out terminala, eta ikusten dugu 5 voltiotakoa izango dela espero duguna. Behin zirkuituaren portaera egokia egiaztatu dugula, berriro gorde egiten dugu, file safeekin, eta zirkuituaren edo prebalabaren bigarrengo zirkuitua irudikatuko dugu. Lehenengo elementua PlacePart eta izango da berriro amplifikagailu operazionala, beraz OPAMP elementuaren bila jartzen gara, eta hementxe behan kokatu ondoren enuntziaterekin bate etortzeko inbertitu egin behar dugu, beraz mirror vertically egiten dugu. Orain resistentziak irudikatzeri ekingo diogu, R aukeratu eta hemen jarriko dugu lehenengoa. Orain 3 aldiz rotatu eta bigarrengo hau instalatuko dugu. Berriro rotatuz hemen sarreran jarriko dugu eta hemen goian azkenengo laugarrengo resistentzia. Pila ere instalatuko dugu VDC eta eskerraldean irudikatuko dugu, eta orain PlaceWireekin konektatzen hasiko gara elementu guztiak banan-banan
karterarekin eta guztiak. Behin guztia konektatu dugula, lurra instalatuko dugu Placegroundekin, kapzinetik hartuta, hemen azpian konektatu eta lotu ingo dugu kablez. Eta orain elementuen balioak aldatuko ditugu, pila volt batekoa da, batka eta batka hauek ez ditugu ikutzen, eta erresistentzia hau aldagai bihurtuko dugu, beraz, giltz artean R9 azpiko barra bar izendatzen dugu, ok, eta azkenengo erresistentzia honen balioa 10 kilo ohmetakoa izango da. Amplifikadorean bi aldiz klikatzen dugu elikadura biztara jartzeko, display name and value, eta orain lurraren izena aldatuko dugu, beraz bi aldiz klikatu eta izena aldatu ondoren, 0 jarriaz, biztara jarriko dugu, display value only aukeratuz. Falta zaigun gauza bakarra da R9 erresistentzia hau aldagai izango denez, bada deklaratu behar dugu param elementu bat ezarriaz, bi aldiz klikatzen dugu bere gainean, aldagai berri bat definitzeko, fila berri bat sortuz, beko barra bar definituz, eta besterik ezean kasurako kiloan bat emanaz, apply eta kancelatzen dugu aukeratuta display name and value aukeratuz, eta orain lehio eitzi, eta badaukogu jada gure aldagaia analisi parametrikoentzako. Zirkuitu osotua gorde egiten dugu, eta jada orain simulatu dezakegu. Simulatzeko erabiliko dugu lehen sortu dugun simulazio profil berdina, hau da demorakoa, eta simulatzerakoan hemen PSpace-en sortzen zaigun lehioan gehituko diogu bigarrengo operazionalaren irterako seinalea, hau da UV out tentzioa, gutxi gora bera -3 puntu zerbait ematen duena, eta hobeto ikusteko kenduko diogu atzekaldeko grida, x-an non eta non, eta y non eta non grida markatuz, ok, on kursoreak aktibatuko ditugu, eta hemen erdian markadore bat ipiniko dugu, eta bai ikusten dugu -3.33 volt direla, eta badakigula honekin ondo dagoela gure zirkuitua simulatuta. Beraz, laborategiko saiotara eraman behar ditugun bi hartzaibetegiak hauek dira, pelau.dsn eta pelau.opj.